Poztu gaitezen ta egin festa, eman diezaiogun aintza jainkoari, errege izaten hasia baida jauna, gure jainko alguztiduna. Aleluia. Aitaren ta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Senideok, aitor ditzagon gure pekatuak, eta hurbil gaitezen konfiantza osoz, hartzaionaren gana, bere barkamena lortzeko. Jesus jauna, gu salbeatzageatik gizon egin zinena, erruki jauna. Jesus jauna, guri bizia emateko hil zinena, Kristo erruki. Jesus jauna, gu aitagana eramateko zerura igo zinena, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiza altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, emaiguzu piztu den jaunaren garaipena, hotsegiteko indarra, graziaren lehen fruitua hartu dugunok, egun batean, grazia honen fruitu betea eskura dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin, eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Sineste dudenen taldeko guztiak bat ziren bihotzez eta gogoz. Eta inork ere ez zuen esaten bere gauzak bereak zituenik. Guztiena zuten. Apostoluek kementzu ematen zuten Jesus jaunaren piztueraren aitormena. Eta guztiak oso ongi ikusiak ziren. Ez zen behartzurik haien artean. Izan ere, lurrak edo etxeak zituztenek saldu egiten zituzten, eta haien saria ekarri eta apostoluen oinetan ipintzen zuten, eta handik eman zitzaion bakoitzari behar zuena. Bazuen zoro bat Josek, honi apostoluek Bernabe ezarri zioten izen, hau da, pozaren seme. Lebitarra zen eta jaiotzaz txipretarra. Honek bere zoroa saldu zuen eta dirua ekarri eta apostoluen oinetan jarri zuen. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Errege da jauna, jantzi da haundikiro. Errege da jauna, jantzi da haundikiro. Errege da jauna, jantzi da haundikiro, jantzi da jauna, indarra du gerriko. Errege da jauna, jantzi da haundikiro. Lurbira berak jarri du sendo, eta ez da kolokatuko. Sendo dago betidanik zure aulkia, zu betidanik zera. Errege da jauna, jantzi da haundikiro. Zure aitormenak oso sinisgarri dira. Zure etxeari santutasun dagokio, jauna, gizaldietan. Errege da jauna, jantzi da haundikiro. Aleluia, aleluia. Altxabeharra da gizonaren semea. Sinesten dion guztiak betiko bizia izan dezan. Aleluia. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion Nikodemori, egiaz diozut, berriro jaio behar duzue. Haizeak nondik nahitik jotzen du.
eta entzuten duzu haren hotsa. Baina zuk ez dakizu ez nundik datorren, ez nora dijoan. Horrela da espiritutik jaio den guztia. Nikodemok esan zion, nola daiteke hori? Eta Jesusek, maisu zera Israelen, eta hori jakinez? Egiaz diozut, guk dakiguna esaten dugu, eta ikusi duguna aitortzen, eta zuek ez duzue onartzen gure aitormena. Lurrekoentzat, ari nazeizunean sinisten ez bat duzue, nola sinistuko zerukoetaz azten banaiz? Inor ez da zerura igo, zerutik jaitsi izena besterik, gizonaren semea. Moisesek, basamortuan zugea altxa zuen bezala, hala altxa beharra da gizonaren semea. Sinisten dion guztiak betiko bizia izan dezan. Jaunak esana? Eskerrak zuri, jauna. Lehenengo irakurgaia apostoluen eginetatik entzun dugu, eta lehenengo kristauei buruz hitz egiten digu. Lehenengo kristau elkarteari buruz, eta bere bizitza nolakoa den kontatzen digu. Esaten digu, lehenengo kristau elkartea bihotz bat, bihotzez eta gogoz gauza bakarra ziela. Bihotz bakarra eta anima bakarra, espiritu bakarra. Eta oso desberdinak ziren, beraien arten. Beraien arten, dana elkarbanatzen zuten, esaten digu, eta gauza bakarra ziren oso desberdinak izan da. Pedro eta Pablo adibidez, guzti eztabaidan zeuden. Ez ezagun pentsatu danak uniformek ziela, eta horregatik ez, oso desberdinak ziren. Apostolen eginak irakurriz, bat konturatzen da nola Pedro eta Pablo, gauza askotan, desberdin pentsatzen zuten, ados jartzen ziren, gorputz bat eta anima bat ziren, desberdinak izanik. Hau zergatik, hau nola da posible. Gaina esaten digu, dana amankomunean jartzen zutela, dana nazala. Hau zergatik egiten zuten. Obligatuta zeudelako behin artean? Ez, hau modu librean egiten zuten, beren askatasunean. Hau modu librean egitea posible da, bakarrik Espiritu Santuaren presentzia baldin badago hor pertsona horietan eta elkarte hortan. Eta ez bakarrik ondasunetan, baita gauza bakarra ziren espiritualki, ulermenean, barkamenean eta pakean. Espiritu Santuaren fruitu printzipala pakea da. Eta honen kontrakoa, zatiketa da. Aita Santua gaur goizean, mezatan, esaten zuen, hiru arrazoi printzipal daudela, zatiketak sortzen dituztenak. Dirua, humiltasun falta, hau da arrokeria, eta zurrumurruka ibiltzea. Dirua, arrokeria, beste baino gehiago zehala pentsatzea, edo sentitzea, eta bestei buruz zurrumurruka ibiltzea. Hau esaten digu Aita Santuak direla, zatiketaren hiru arrazoi printzipalenak. Jesus berpiztuak nola agurtzen ziren bere ikaslei, pakea zuekin. Nork esan dezake, norberak bere buruari begiratuz, bere pertsonai, bere familiai, lan ambienteai, lan inguruan, edo elkarteari, edo kristau elkartean, nork esan dezake, nik benetan pakea dut. Hau ez da
guk gure indarrez lortu dezakegun zerbait. Bakea, Kristo berpiztuaren doaia da. Kristo berpiztuak ematen digun doaia da. Eta etengabe jaso eta berritu behar dugun doaia da, Bakearena. Eska diezaiogun Jaungoikoari, Pasko hontan, eman diezagula bakea bai guri, bai gure familiari, eta bai gure elkarte desberdinei, kristau elkarte, lanean eta gure herrian. Egi egun otoitz fedez eta paltasunez Jaungoiko aitari. Gure Eliz arduradunentzat, gida dezatela arduraz hartzainonak beren esku utzitako hartaldea. Eska dezaiogun Jaunari. Entzun arren Jauna. Gizadio osoarentzat, Kristok emandako bakea benetan goza dezala. Eska dezaiogun Jaunari. Entzun arren Jauna. Atxebeka aturik dauden gure zenidentzat. Inork ezin kenduko dien postasun bihur dakiela zamintasuna. Eska dezaiogun Jaunari. Entzun arren Jauna. Gure kristau elkartearentzat. Aitor dezala fede zutxuz, Kristoren piztuera. Eska dezaiogun Jaunari. Entzun arren Jauna. Azkoaldiko bigarren asteko aste arte hontan, Zumaian ohitura dugun bezala eska dezagun baita ere itsas gizon guztien, arrantzale guztien hildakoen alde, hildako guztien alde, eta bere senitarteko eta familiar hildako guztien alde, eska diezaiogun Jaunari. Jainko Jauna, zu badakizu hemen gaudenon bizitza behar askoren menpean dagoela, entzun gure eskariak, eta onartu fededunon asmoak, Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Bedeinkatuazu Jauna, zerulurren Jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatuazu Jauna, zerulurren Jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxo ondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia, Jainkoari eskaintzerakoan. Eskerrak ematen dizkizugu beti, Jauna, Pasko misterio honengatik. Egizu, etengabe gertaberritzen ari zaren gure erospenak, ekar diezagula betiereko poza, Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak.
eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskainia izan den aldi hontan. Honen bitartez jaiotzen dira, argiaren seme alabak betiko bizirako, eta zabaltzen zaizkie fededunei, zeruko erreinuko ateak. Gure eriotza desegina izan da, haren eriotzan, eta haren piztueran, gu guztiok piztu gera. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingero guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egitzazu bada, santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin eta Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, izteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintzak guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Adiskidetzearen ezaugarri eta senitarteko batasunaren lokarri dugu eukaristia. Jaunaren otorduko maira hurbildu aurretik, esan dezagun elkarturik, berak irakatsitako otoitza. Gure aita, zeruetan zerana,
santu izan bedi zure izena, tor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren odol. Mesiasek sufritu egin behar zuen, eta 3. egunean, hilen artetik piztu, bere aintzan sartzeko. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula zugandik urrundu. Amen.
Egin dezagun otoitz. Entzun Jauna gure otoitza, gure erospeneko harreman santuok iritsi diezagutela bizitza ontarako laguntza eta betiereko poza. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Edeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zabaldu ezazue jaun berpiztuaren poza. Zoazte Jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Maria, gracias de Jauna dago zuekin. Ikadua zera zu Andre guztiena.